eta 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, abiatu da lasterketa, txalo bero bat, 9:24 nauentzat. Beste lehen ere, Lasarteriako kalea, jendez, korrikalariz, parte hartzaiez, beteta, kolorez lotxietako kamisetak, bat peluka eta guzti, jende ezaguna Lasarteriakoa baita, inguruetako herrietatik etortakoak ere, guztira bederatziron eta 20 laguneko taldea osatu arte. Danak irtera puntotik abiatzen ari dira, txip eta guzti, eta aurretikan dituzten kilometroak egiteko pronto, herritarren txaloen artean, seniden txaloen artean, lagunen txaloen artean, eta beti bezala baldeu taldeuko kuadrilla, lasterketa izen Lasarteriako